Bazemein, Karolina izeneko emakume bat arrakasta handia izan zuena bizitzen. Hondarriban igaro zuen bere haurtzaroa, baina orduan ez zen Karolina deitzen. Gaur egun ezagutzen dugun Karolina mutil jaio zen, baina txikitatik oso argi izan zuen bera neska zela, eta denborarekin neska izatea lortu zuen. Hasieratik izan zuen bere familiaren babes handia, baina bere herrian, Hondarribian, asko sofritu zuen gainontzekoengandik desberdina zelako. Zerjantzi esango didan inorez du nahi nire alboan, nahikoa irentsi du, bedurrak ez dut astirik zurekin galtzeko. Karolinari txikitatik gustatu zaizkion makillajea eta ilapantzaile lana, eta aurreritzi denen kontra unea iritsi zenean hori ikasi zuen Donostian. Egun batean Donostiako erdialdean zebilela kartel handi bat zuen, ileapaindegi erraldoi bat ikusi zuen. Kartelean jartzen zuen langileak behar zituztela, beraz barrura sartu zen. Kaixo, kanpoko kartela ikusi dut eta lanpostuagatik galdetu nahi nuen. Esan zuen. Noski, nahi baduzu utzi zure telefono zenbakia eta gero informazioa bidaliko dizut. Erantzun zion Joma izeneko jarra. Jabearekin harremanetan jarri zen, eta proba bat egin ondoren ileapaindegi horretan kontratatu zuten. 8 urtez Jomarekin lan egin ondoren denbora gari pasatu zuten elkarrekin, eta pixkanaka elkarrekin maitemindu egin ziren. Azkenean, ezkondu ere egin ziren. Itzalekin jolasten, neu izaten saiatzen, gero amargosten, nire zintasun denak, behin da berriz kantatzen, egun sentia. Urteak igaro ondoren, Karolinari Bartzelonan lana atera zitzaion, eta hara joan ziren bizitzera. Han bere burua hobeto ezagutzeko aukera izan zuen Hondarribiatik urruti eta jendearen aurre iritzirik gabe. Izan ere, denbora pasatu arren, oraindik nahiko haserre zegoen bere herriarekin. Bere lanari esker ospetsu askorekin lan egin zuen eta pertsona garrantzitsu asko ezagutu zituen. Bartzelonan Tukara Mezuena edo Operación Triunfo bezalako programetan lan egin ondoren hainbat pelikuletan lanean hasi zen. Lan gogorra bezain polita zen Karolinarentzat, baina nekatuta iristen zen beti etxera. Balduen olerkiak, estalita duten, samin guztia. Gaur, Barbara Leni eta Samuel Soler aktorekin lan egin dute egun osoan. Ia 12 ordu pasatu ditugu aktoreak orrazten eta makillatzen. Lan zaila genuen egiteko, baina esperientzia zoragarria izan da. Esan zioen nekaturik senarrari Karolek. Denbora badoa eta ez dator, reggae musikarekin oihartzundik dator. Zator mutiletxera, badator autobus magiko berdea, botzen duen kea. Profesional bikaina zara maitea. Egunen baten sariren bat irabazten merezi duzu. Erantzun zion Goxokiro Juanak. Beno, badakizu ez dudala horregatik lan egiten. Niri asko gustatzen zain dire lana eta egiten dudan horretakin izugarri disfrutatzen dut. Denbora badoa, eta ez da nahikoa, zenbat droga, txarrena denbora, beti bere bilata, beti Une honetan, Los Renglones Ocios Dios pelikulas ari zen Karolina. Berak orduan ezekien, baina 2023an pelikula horretan egindeko lan guztiarengatik Gaudí saria irabazi zuen. ez da nahikoa, la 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 la. Lortu duzu, Karolina, zorionak. Esan zion pelikulako zuzendari Oriol Paulok. Mila esker egin duzun lan guztiagatik. Ai ama, ezin dut sinetsi. Mila esker zuri emandako aukeragatik, Oriol. Hemen gaude, eta poz
Gaudi saria eman zioten gauean bertan. Garaz jantita joan ziren Juanma eta Karolina, ospatzeko asko baitzeukaten. Kasualitatez, saria jaso zuen egunean 12 urte bete ziren Karolinaren ama hil zenetik, eta noski, egun hunkigarria izan zen Karolinantzat. Gauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gorutz behira. Saria nire familiari eskaini nahi diot, baina bereziki nire amari. Gaur 12 urte bete dira hil zenetik, eta betiko egongo naiz eskertuta bizitza osoan nire ondoan egoteagatik, eta gaizki pasa nuenean ere hor egoteagatik. Mila esker bihotzez ama, saria zuregatik da, maite zaitut eta beti maiteko zaitut. Gau hartan etxera iristean Karolinak emozio ugari zituen barruan. Poza, nekea, tristura, ilusioa. Etxeko zapatia jantzen ari zen bitartean, barru-barrutik zera esan zion senagari. Oma, uste dut oporrak behar ditugula, eta pasatako guztia ospatu behar dugula. Goazen balira. Esan zuen Karolinak gogoz. Benetan, ilusio handia egiten dit horrelako bidaia bat egitea. Baina zuk lana izango duzu. Ez zaitez horregaitik kezkatu, libre hartuko dut. Gau hartan, bertan hegaldia hartu zuten eta hortik 2 egunera, Baliko resortean zeuden. Bertan, Karolina oso ongi sentitzen zen, berazen bezalakoa izateko askatasuna sentitzen zuelako, eta azkenean arnasa lasai hartzeko aukera zuelako. Egun batean, hondartzan eguzkia lasai hartzen ari zela, bat-batean emakume baten ahotsa entzun zuen urrutitik laguntza eskatuz. Bantuan, bantuan! Oihukatzen zuen emakume balinese batek. Karolina egoera sartu zenean, korrika hurbildu zen uretan, eta emakumeen gara igeri joan zen laguntzeko asmoz. Baliko emakumeari bizitza salbatu zion. Emakumea hoteleko jabea zen, eta hain zegoen eskertuta resorteko bere etxetxoa oparitu baitzien. Karolinak oso harri izan zuen momentu horretan bizitza osorako geratuko zela Balin. Baina arazoa zegoen. Han zeuden bitartean, Goya sarietara nominatuta zegoela esateko deiba jaso zuen eta handik 2 asteetara Madrilen egon behar zuen. Bere bizitzako erabaki garrantzitsuena hartu behar zuen. Goya sariak ala Bali. Hurrengo egunak hausnartzeko eman zituen eta azkenean erabaki bat hartu zuten bere senarak eta berak. Balin gerratuko ziren. Oporrak ederki disfrutatu ondoren. Biek lana lortu zuten hotelean bertan eta denbora luzez Bali bere bizitzaren parte bihurtu zen. Hala ere, Karolinak argi zuen noizbait bere jatorrira Hondarribira itzuliko zela. Harekin bakeak egiteko asmoz. Eta Juanma ere ados zegoenez, lanetik erretiroa hartzean Euskal Herrira itzuliko zirela erabaki zuten.